O sea que no puedo entrar, ¿no? Bueno, pues nada, entonces, muchas gracias por todo. Agur. ETBko Bilboko redakzioko sarrerako segurataz nago iesi, pertsonaitxo bat da, ez da realitatea. Programak bere komedia puntutxo badauka baita ere eta hau bere hortan sartzen da. Eta ja pertsonaia gehiagotan, kapitulo gehiagotan ibilekoan eratzetik, baina bai, iesian ez zidalako sartzen uzten. Etor bueltan 30 urte hurrenaren, ETBren 30 urte hurrenaren programa berezi batekin, Diamagi programa, eta repasatzen da pixkat 30 urte hauetan, ETB jaiozenetik ze gertakizun, ze gertara izan ditugun, bizi ditugun Euskadin, eta baita munduan ere, baina batez ere Euskadin. Y los programas de producción propia son de lo más resultones. Ahora vamos a ir dando la vuelta chico por chico, a ver si coinciden. De manera que Jesús, del revés. Pero todos tenemos un pasado. Eskerrik asko Petrov izan zen errusiar militar bat, ez ziola botoiari eman misil batzuk jaurtitzeko estatu batuetara, segurazki guzti horrek sortuko zuen Hirugarren Gerra Mundiala eta bomba nuklear bat, eta hemen ez ginateke egongo. Eta beraz horrela hasten da programa goitzean sarreratxoa horrelakoa da, eta hortaz hitz egiten du, Petrovi esker hemen gaudela, ETB jaiozela eta hemen gaudela deno, bestela segurazki mundua etzan hemen egongo, baina berak esan zuen, erabakizun berak bakarrik botoiari ez ematea. Eta berai esker etzan kristona sortu. Bere historioaren eskusarekin beste izenburu original bat jarri, ETBren 30 urte edo Euskadiren 30 urte hauek baino, ez dela oso originala, nik uste dira interesgarria eta polita dela. Это одна из первых частей ракетных войск. Здесь живут традиции трудных. ETB da nere etxea, izan zen hasieratik eta izaten jarraitzen du zorionez. Hombre, lo veo mal, pero no es grave del todo. Creo que podríamos encontrar una solución. Vamos a mirarnos seriamente, los dos, ¿vale? Con cara de oso. Usted ya la tiene y a ver qué pasa. Me voy a volver un mormo, doctor. Baina bai, hemen hasi nintzen 16 urterekin lanean, da gero Goenkalen hasi nintzen 18rekin, eta gaur arte eta gainari bueltatzea olako programa berezi eta polit batekin, ilusio berezia egiten dit, bai. Jesus, María eta José! Jesus! José Mari! José Mari! 1983. Nostalgiaren puntu horrekin txikiak izanik, batez ere marrazki bizidunak, Doraemon, Dotakon, Arturo Erregea eta guzti hauek asko ikusten ditula, gero Txirribirri eta Txiribito baita ere haiekin hasi nintzen, da bainik guain arte jarraitu izan dute generazio pilari umorea eta gauza ugari egiten. Eta gero, horrela, lehenengo engantzatu nintzen telesaila adibidez Goenkale izan zen, gero han amaitu nula lanean egiten, baina bai, 14 urtean euskan hor adoleszentzia bete-betean, da horra hasi nintzen Goenkalez engantzatu nintzen, eta gero bertan bukatu nun, baina bai, Goenkale berezia izan zen baita ere, bere garaian, da izaten jarraitzen du. Se le ve. A mí me llamaréis rara, pero esto de que se disfracen de mujeres y con peluca no me gusta nada. Es como que no se dan cuenta de que es ridículo, ¿no? Nik uste baiet, oso programa harina, divertigarria, bere historia puntualekin, baita ere historia repasatzearen gaiarekin eta umorearekin. Nik uste oso programa polita eta entretenigarria eta gaina interesgarria iruditzen zait dela.